Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Ara lagunok, kaixo, zer modu zaudete? Ni hemen ari naiz txakurrarekin bueltatxo bat emanez, gure lagun bihurriarekin ez dakit nora joan den. Lagun! Bueno, azalduko da. Eta azaldu dena begira, natura da. Badakizuenez, Euskal Herrian, azkenengo mende honetan edo azkenengo 70 bat urteetan, pinu asko landatu dira. Eta orain asko eta asko mozten ari dira gaixorik daudelako. Gure baserri ondoan ere, pinadiak zeuden, bi aldiz landatuta. Azken 70 bat urteetan. Baina natura nolakoa den, Orain pinuak desagertu direnean, bat-batean, pixkanaka, natura bere gurpilari tiraka, begira zer sortzen ari den. Gorosti eder bat. 100 bat urte izango dira gutxienez, gure amonaren amonak esaten zuen, inguru hauetan gorostiak zeudela, edo inguru honi deitzen zitzaion aristi eder. Aritz asko zeudelako bere eskurreta guzti. Eta ari dira pixkanaka jaiotzen, Hemen ikusten dira aritzak pixkanaka nola ari diren, era naturalean berez sortzen. Lurrak oraindik gordeta dituelako bere haziak eta inguruko aritzetatik eta gorostietatik ze landare politak, Euskal Herriko ingurunea asko aldatuko da urte gutxiren buruan. Bai horixe. Eta hein handi batean, natura babesten dugun denoi eskerrak. Bai, zuek ere, natura zaintzen duzu ezta? Eta nola ez inguruko baserritarrei eta animaliei esker. Beraiek moldatu dute Euskal Herriko lurraldea mendeetan zehar, artzainek, abeltzainek, nekazariek. Gauza on asko eginda eta beste batzuk ezain onak, baina bueno. Hori da natura, eman eta jasota eman. Eta baserritar danen omenez, gure elikadura zaintzen duten eta gure bihotzak betetzen dituzten guztien omenez, abesti bat dantzatuko dugu. Land Roverrean! Land Roverrak gure gero eta gutxiego ikusten dira baserrietan, baina abesti zoragarria da, Land Roverra. Bai horixe, egingo dugu. Uztaia gora lurretik zerura, ira alde batera ta gero bestera, ta bera bai. Uztai barruan preso gelditu naiz orain, Land Roverra, Land Roverra, Land Roverra. Bueno, baserritarrok, ondo zaindu zuen buruak eta ongi beti bezala ongi zaindu zuen ingurua. Eta beste guzti hori ere, laizter arte, ni banua hemen gorestiari mimotxo batzuk egitera eta aritzakea nola hasten diren ikustera. Gero arte!